Kontatuko duan ipuina, ez da munduan min handiagoa ematen duenik deitzen da. Baziren behin, jena bat eta erbi bat. Errekara bidea, topo egin eta elkarrekin joatea erabaki zuten arrantza egitera. Arrantzan ari zirela, hauxe galdetu zuen erbiak. Ba al dakizu munduan zerk ematen duen min handiena? Elefante batek oina zapaltzeak, erantzun zuen jenak. Ez, esan zuen erbiak. Aginetako minak. Ez, errepikatu zuen erbiak. Listorraren sistadak. Ezta ere, jolasarekin aspertu eta alas esan zion jenak. Etxe egingo dut. Gezurrak ematen du min handiena, adierazi zuen erbiak. Kar, barre egin zuen jenak. Gezurrak min txikiagoa ematen du, oin bat urratzeak baino. Erbiak orduan, hauxe proposatu zion. Min egidazu oin batean. Eta erakutsiko dizut gezurrak min handiagoa ematen duela. Jenak, birritan pentsatu gabe, oska egin zion oin batean. Eta algara handi eta maltzur bat atera zitzaion. Minaren minez, oihu egin zuen erbiak, eta errenka desagertu zen zuhaitzen artean. Egun gutxi behar izan zituen zauriak sendatzeko. Goiz batez, guztiak lo zeudela, erregearen jauregira joan zen erbia. Goiz-goizetik, sabela harin izateko, pastel eder bat egin zuen atearen aurrean. Laster iritsi ziren lehenengo bisitariak. Euli ama eta haren atzetik zetoztenak interes handiarekin aritu ziren dantzan, halako opari goxoaren inguruan. Txt, deitu ziren erbiak. Pastel hori zuentzat da, baina sekretutxo bat esan behar dizuet. Eta jenarekin gertatu zitzaiona kontatu ziren. Euliek zera pentsatu zuten. Onean ikasten ez duenak, txarrean ikasi beharko du. Erbiari lagunduko ziotela erabaki zuten, eta lasai joan zen. Handik gutxira, kantari hasi ziren oilarra, eta zalaparta handia egin zen jauregiko patioan. Zaindariak ikusi zutena ikusita, lasterka joan ziren erregearengana. Maiestatea, zer aurkitu dugu atearen aurrean. Pastel bat. Karameluzkoa? Galdetu zuen erregea jakin minez. Ez, maiestatea. Kakahueteskoa? Baina zaindariek ez zioten esaten, bazekiten eta haserretu egingo zela. Eta erregeak berak joan behar izan zuen ikustera. Halako pasteltzarra ikusi zuenean, entzutekoak izan ziren haren hitzak. Minduta zegoen oso, eta herriskako animalia guztiak biltzeko agindu zuen, erruduna nor zen jakiteko. Han zeuden guztiak. Tigrea, kokodrioa, igela, sugea, zebra... Ez zen inor falta, erbia baino ez. Lorategiko sastraka batzuen artetik ari zen begina. Nor izan da? Nork egin du irain hau? Galdetu zuen erregeak minduta. Ni ez naiz izan, horro egin zuen lehoiak. Ni ere ez, txistukatu zuen sugeak. Ase aldrabeskeria, esan zuen zebrak. Eta banan errugabeak zirela adierazi zuten denek. Zuetariko norbait gezurretan ari da, oihukatu zuen erregeak. Errege batek buruari aska egiten dionean ez da izaten zorriak dituelako, kezkatuta dagoelako egiten du. Eta jakintxoen gana joan zen aholku eskatzera. Jakintxuek euliei dei egin zieten, eta erregeak ahots lodiz hitz egin zien. Mundu guztiak badaki, euliak usainen lagunak direla, eta ezagutzen dituztela kaka guztiak.
inork ez du zalantzan jarriko zuen hitza. Euli amak beste guztiak atzetik zituela, dantzari trebea zela erakutsi zuen, eta azkenik gelditu egin zen pentsakor. Gaur goizean, Oiarra kantari hasi aurretik, jauregiko zaborra miatzera etorri gara. Buru belarri ari ginela, Jena ikusi dugu artean, egina alean. Jenak bere burua defendatu nahi izan zuen, baina animaliek ez zioten kasurik egin. Egun hartan halako mina sentitu zuen bularrean, herriskatik alde egin zuen eta atzera begiratzen zuela, izatza hanken artean sartuta. Eta horrela ikasi zuen, zauri guztietatik gezurrak ematen duela minik handiena.